Pertsona orok etxe bizitza izateko eskubidea duenez, hau da, 2018ari begira EH Bilduk proposatuko duena, diru laguntzak alokairurako eta emantzipatzeko zumaiar guztientzat. Gaur egun, 30.000 euro onartuta daude eta asmoa zen, 18 eta 30 urte bitarteko ikaslei zuzendutako diru laguntza izatea, eta gure proposamena da, diru kopuru hori handitzea, 100.000 euroko diru partida bat uztea horretarako, diru laguntza zumaiar guztientzat izango litzateke, eta diru kopuru horretatik emanzipaziorako 20% bideratuko litzateke, eta alokairua bizi nahi duenarentzat horretan laguntzeko 80%. Nola egingo da diru horren banaketa, diru sarreren banaketa eginda, eta 0 sarrera dituenetik 16.000 eta 800 euro bitarteko diru sarrera duenentzat, 50%ko diru laguntza onartuko litzateke. 16.801 eurotik 25.000 bitarteko diru sarrera dutenentzat, alokairuaren 25% emango litzateke, baina laguntza hauek nominalak lirateke pertsona bakoitzeko. Zer esan nahi du alokairuan diru laguntza nominala izango dela? Eman dezagun, 3 gaztek etxe bat hartzen dutela alokairuan, eta pertsona bakoitzak izango du aukera eta eskubidea alokairurako diru laguntza hori eskatzeko. Adibidea, eman dezagun, 600 euroko alokairu batean, 3 pertsona baldin badaude, bakoitzak 200 euro ordaindu beharko lituzkela. Amaiak, bere diru sarreren arabera, 0 eta 16.000 arteko diru sarrerak ditu, baldintzak betetzen ditu, beraz, 150% jasoko luke, ordaindu behar dituen 200 euro horien erdia, alegia 100 euro. Eman dezagun, Mikelek bere diru sarreren arabera ez ditu baldintzak betetzen, orduan Mikeli ez litzaioke diru laguntzarik emango. Eta eman dezagun, Ametek bigarren zatiko baldintzak betetzen ditu, hau da 16.801 eurotik aurrerakoak, honi 125% diru laguntza emango litzaioke, honek esan nahi du 200 euro horietatik 50 euro emango litzaizkiokela diru laguntza osatzeko. Baina badago salbuespen egoera bat, bizikidetza unitatea kontutan hartuko lukeena, eta honetan haurrak bere gain dituzten pertsonak hartuko genituzke kontuan, edo menpekotasuna duen pertsonaren bat du bere ardurapean. Eta lehenengo tartean eta diru laguntzaren 150% jaso ahal izateko kontutan hartuko da 0 euroko diru sarrera duenetatik 36.000ko diru sarrera duen kasua. Eta bigarren atal bat izango litzateke 36.000 eta 1 eurotik 50.000 euro bitarteko diru sarrerak dituztenak. Eta bigarren kasuan 125% emango litzaioke. Beraz, garbi izan behar dugu EH Bilduk proposatzen duena dela aurrekontuetatik 100.000 euro gordetzea diru laguntzak banatzeko, eta diru kopuru horretatik 120% gordeko litzateke emantzipaziorako eta 180% alokairurako oroar. Emantzipaziorako laguntzen aukera nortzuk izango dute. Gehienera 30 urte izan behar dira. Horretaz aparte, gurasoen etxetik alokairura pasa behar da. Eta lehentasuna izango dute kasu hauetan, lehenengo aldiz horrelako laguntza bat eskatzen dutenek. Zumaian oso egoera berezia bizi dugu, eta badira 2 arazo. Batetik, oso etxe gutxi dagoela alokairurako, eta bestetik dauden etxe gutxi horien prezioa. Hilean tope bat jarriko da, eta alokairuko prezioaren tope hori 700 eurotan jartzea proposatuko dugu. Hori bai,
Etxeak Zumaiako udalerrian kokatuta egon behar du eta baldintza batzuek izan behar ditu, bizigarritasun baimena izan behar du. Eta laguntzetatik kanpo, gelditzen diren etxeak izango lirateke. Sustapen publikoko babes ofizialeko etxe bizitzak, logelen alokairuak, etxe bizitza gisa erabilitako lokalak eta etxebideren programen barruan alokatutakoak. Hauek ez dute eskubiderik izango horrelako laguntzak eskatzeko. Eta kontutan ere hartuko den beste gai bat, onuraduraren edo errentatzailearen hauen artean ez dagoela familia loturarik, odolkidetasun edo aidetasuneko bigarren mailaraino hartuko da kontutan hau. Hemendik aurrera zer? Hau da, EH Bilduk egin duen proposamena. Gazteekin eginda kontsulta eta bilera ireki bat ere deitu da herritarren ekarpenak jasotzeko. Horrekin guztiarekin, udaleko batzordean aurkeztuko da proposamena eta erregistratu ere bai, eta zein den asmoa uztailaren amaieran izango den plenoan, hau gaia aztertzea. Garbi, izan behar dugu, EH Bilduk 6 zinegotzi dituela, guztira zinegotziak 13 direla, eta gai hau edo proposamen hau onartua izateko eta aurrera atera dadin, EAJ edo PSOEren babesa edo abstentzioa beharko genuke. Proposamena norbaitek berriz ere aztertu nahi balu, baleike.es komunitatea EH Bildu Zumaian aurkituko luke. baleike.es/komunitatea/EH Bildu Zumaia.